Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Kaitialin Barzena eta Inigo Rodriguez izango ditugu oihu bat Palestinara ekimenari buruz hitz egiteko. Eta ondoren, Zirkus konpainiako Alex Giberalde izango dugu. Asteburu honetan, Gaiarre antzokian aurkeztuko duten sustrai ikuskizunari buruz eta konpainiari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1540an, sorginkeria egotzita 79 otsagabiar epaitu zituen publikoki inkisizioak Iruñean. Penitentzia aplikatu zieten autofede deituriko ekitaldi jendetsuan. Biraoak, sorginkeria, apostasia edo idolatria bezalako delituak egotziarren, gehienek heriotza zigorrari iskin egin ahal izan zioten, Gabriel del Monte Mayorrek izan ezik, juduzalkeria egotzita exekutatuta. Euskal Herrian dokumentatuta dagoen inkisizioaren lehen exekuziotik, 1329, azkenera, 1610, 200 eta 323 pertsona artean hil zituzten, denak kakotx artean legez. Hildako gehienak emakumezkoak izan ziren. 1929ko egun berean, euskaraz idaztea debekatu zuten Hego Euskal Herrian. Espainiako Estatu Ministerioaren propaganda idazkari ordetzaren idazki ofizial baten bidez, zentsura ezarri zen gaztelania ez ziren hizkuntzentzat. Zentsuratzaileei zuzendutako agindua zen, eta zehazki hizkuntza erregionalak debekatu behar zirela zioen. Mugimenduaren printzipioak eta gobernuaren egintzak edatzeko esfera handiago bat sortzeko gaitasunik ez bazuten. Agindu honen bidez, hortaz, euskarazko argitalpenak, besteren artean, mugimenduaren zerbitzura ez bazeuden debekatu beharra zegoen. Hainbat urteren ondoren, 1989ko martxoaren 16an, Portugaleten emakume gazte bati eraso egin, zigarro batekin besoa erre eta eskuineko hankan GAL siglak markatu zizkioten. Santurtzira bidean zioan bakarrik, inkontrolatu horiek eraso egin ziotenean. GAL Espainiako zerbitzu sekretuek gerra zikinerako erabili zuten izenetako bat da. Talde hauek gutxienez 70 pertsona hil zituzten Euskadin. Azkenik, 2002ko martxoaren 16an, bi ekintzaile Barcelona Real Madrid futbol partidan porterietako batera kateatu ziren. Europako estatuek Barcelonan egin zuten goi bileraren aurka. Kapitalaren Europaren aurka zioten jertxeekin, 7 minutuz eten zuten partida. Kapitalaren Europaren aurka zioten jertxeekin 7 minutuz eten zuten partida. Eta telebistaren bidez mundu osoan ikusi zuten protesta. Arratsaldean oso manifestazio jendetsuaren ostean, poliziarekin istiluak eta 60tik gora atxilotu izan ziren. Futbol partidaren bigarren zatian, Euskal Herriarentzat autodeterminazioa eskatzen zuten elastikodun bi lagun sartu ziren zelaira. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Gaur, zinemako emakume heroiak. Zea Sharrocken Pequeñas cartas indiscretas. Mendillorriko zibiboxean doan, baina aurrez izena emanda. Aste azkenean, Iturramako zibiboxean arratsaldeko 7 film emanaldia irisgarria. Erik Labaineren Vuelta a casa de mi madre. Baita ere doan eta aurrez izena emanda. Martxoaren 20ean, ostiralean, Ahots Kordak, Einaute Lorrieta eta Alos Kuartetek eskainiko duten kontzertua. Ponpaeloko zibiboxean izango da arratsaldeko 7:30 €10. Larunbatean, eguerdiko 12an, Ipuin kontaketa, Cuentos estacionales Sergio de Andresen eskutik. Kondestableko zibiboxean izango da, doan, edukiera bete arte. Azkenik, baita ere larunbatean, Eunice Produccionesen eskutik antzerkia, El lenguaje secreto. Iturramako zibiboxean arratsaldeko 7:30 €3. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. PPek Vox geldiarazi du, baina behar du, eta PSOE ezkerra irensten ari da Gaztela eta Leonen. Lehenengo puntuan,
Mañuekoren alderdia 33 ordezkarira igo da, baina gehiengo absolututik urrun dago oraindik. Bigarren puntuan, PSOEk 30 eserleku irabazi ditu, lehen baino 2 gehiago, eta Sumar eta Podemos kanpoan geratu dira. Argazki nagusian, Adona komendutakoak, erakunde eta elkarteetako ordezkariekin batera, atzo Baluarten. Honen titularrean, 226 bizitza elkartasunean, 169 txapek emaileen konstantzia saritzen dute. Tartean, koalizioko kideek 35.000 pertsonari laguntzen dien oinarrizko errenta eskema erreformatzeko moduak bilatzen ari dira. Edurne Redindufur, pobreziaren eta gizarte bazterketarako Nafarroako sareko zuzendariak dio. Pertsona ahulenei erasotzea ezin da estrategia politiko bat izan. Horiz, aukerarik gabe Real Sociedad hobeago baten aurka. Azkenik, Lasok bere magia erabili eta bikotekako finalera iritsi da. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gaztela eta Leon, PPek irabazi eta hazten da. PSOEk lurrak irabazi ditu eta Vox espero baino gutxiago igo da. Alderdi Popularrak Vox beharko du, eta sozialistak gerrari ez mugimenduaz baliatzen ari dira. Irudi nagusian, Osasunako jokalariak, burua makurtuta Anoetako partida amaieran. Ezkerretik eskuinera, Moncayola, Galan, Herrera, Katena eta Juan Cruz. Honen lerroburua, gau tristea. Osasuna askoz ere gutxiago izan zen denboraldi honetako beste partida zorigaiztoko batean Real Sociedaden aurka. Eskuineko berrietan, Trumpek Iranekin negoziatzeari uko egin eta bomba gehiago iragarri ditu dibertsiorako. Jarraian, 1500 korrikalari enpresa lasterketan. Azpian, Laso Albizuk bikoteka jokatuko dute Altuna Ezkurdiaren aurka. Goiko berrian, kaleko saltzaileek bizia ematen diete Nafarroako herriei. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Ipar Euskal Herriak duela 6 urte egindako aldaketa berresten du. Ñabarduraz betetako eszenatoki batean, eta bigarren itzuliaren emaitzaren zain, ezkerreko abertzaleen zerrendek emaitza nabarmena lortu dute. Argazki nagusian, etxean garaipen erosoa Anoetako derbian, 3-1. Garaipen erosoa Real Sociedadentzat atzo gaueko Osasunaren aurkako Anoetan jokatutako derbian. Eskuineko berrietan, erreportajea Markel Garzón. Prekarietateak ez du duintasunez bizitzen uzten. Azpian, grebarekin bat. Ez da gararik izango bihar, naizek eta naiz irratiak jarraipen berezia egingo dute. Jarraian, Amaiur Egurrola, Ernaiko bozeramaileak dio, gogoratzen dugu, halaber, borrokan jarraitzen dugula. Azkenik, erdi ekialdea. Gerra luze batek AEB-etako ekonomia kaltetu dezake eta Trump egoera zailean jar dezake. Euskal Herria irratian, horrela diote berriek. Torturaren beste 8 biktima aitortu ditu Nafarroako gobernuak. Ebazpen hauekin, 122 pertsona dira orain arte foru legearen bidez, indarkeria politikoren biktima aitortutako pertsonak egiari zor eta torturatuen sarean erabiltzen dituzten datuen arabera. Ohar batean, eman dituzte 2 elkarte horiek Nafarroako gobernuak aitortu dituen beste 8 torturaren biktimen aitortzen berri. Eskuineko berrietan, goian, Maria Mateo eta Pello Iturria, Lilo. Bigarren disko ateratzeak talde bezala egonkortzea dakar. Lilo taldeak bihar aurkeztuko du jendaurrean bere bigarren diskoa Burlatan, arratsaldeko 8etan abiatuko den kontzertuan. Bada argia diskoak garai ilunei erreparatzen die pop soinuei eutsiz, beti ere esperantzan eta baikortasunean jarriz bere begirada. Behean, Maruxak, proiektu kolektiboa gara eta bidelagunei gure eskerronak eman nahi dizkiegu disko berrian. Eskuminak taldearen azkeneko EPA argitaratu eta gero, Maruxak, Vente con nosotras, dokumentala aurkeztuko dute Mendillorriko Zibiboxean. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski?
Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Katxalin eta Inigo, zer modu zaudete? Kaixo. Kaixo guztioi. Bueno, gaurkoan, oihu bat Palestinara jaialdiari buruz hitz egitera etorri zarete guregana. Zuek hobeto azalduko duzue pixka bat zer den ekimena. Nik dagoeneko imaginatzen dut jendeak badakiela zer den edo entzun duela zerbait, baina entzun ez duenarentzako edo berririk izan ez duenentzako emango zenukete azalpen txikitxo bat zer den oihu bat Palestinara? Bai, hasiko naz? Bai, hasi zu. Bale, oihu bat Palestinara izango da, bueno, bai musika eta beste arte disiplina batzuk elkartuko dituen elkartasun jaialdi bat, datorren larun batean Durango landako gunean gertatuko dena, eta izango da egun osoko egitarau bat izango duen jaialdi edo ekimen bat, non artista ezberdinek borondatez parte hartuko duten alde batetik momentu honetan Palestina erresistentziaren aldeko mezua zabaltzeko eszenatoki horien bitartez, eta beste alde batetik ere, kasu honetan Euskal Herrian Palestinaren aldeko borroka jasaten ari den ondorio represibo horiei ere ekonomikoki bultzada bat eman ahal izateko. Ideia hau nola sortzen da? Guke, kasu honetan ni musikari bezala nabil parte hartzen ekimen honetan, bai antolatzaile bezala ere, eta Inigo kasu honetan plataformako kide bezala, eta hor egon zen proposamen bat, bai musikariak alde batetik eta bai plataformako kideak beste alde batetik, ekimen hau batera antolatzeko, bai musikariak ikusten genuen, musikaren arlotik nolabait zegoela nondik aportatu momentu honetan Palestinaren aldeko borrokara, zehazki Euskal Herrian, eta orduan ikusten genuen gure kabuz egitea, baino zentzua zuela jada Euskal Herrian antolatzen den borroka horrekin batera egitea. Eta kasu honetan plataformarekin batera egitea, eta orduan proposamena bota genien plataformakoei eta erabaki genuen batera antolatzea. Zergatik uste duzue kulturak eta musikak paper berezi bat jokatu dezakeela elkartasun mezuak zabaltzeko edo baita babes ekonomikoa bilatzeko? Bueno, nahi batzu nik hasten naiz, gehitu nahi duzuna. Bueno, uste dut batez ere testuinguratu behar dela, edo pixkat hitz egin behar dela baita ere zen olako testuingurutan bizi, edo gauden momentu honetan batez ere Palestinar auziarekiko, eta egia da, azkeneko hilabetetan batez ere sueten faltsu hau hasi zenetik, nolabait esatearren foku mediatikoa edo komunikabide nagusiak nolabait edo fokua ja Palestinatik kanpo edo bintzat hortik aldendu dela, naiz eta oraindikan zapalkuntza eta sarraskia bere horretan mantentzen dutela. Nik bintzat plataformako kide gisa ulertzen dut musikariek eta oro har kulturarloko mundua ekarpen bat egin dezakela zentzu horretan berriz ere Palestinar herriak bizi duen egoera lehen lerrora ekartzeko, eta esan bezala hori Palestina erresistentziari eta bere herriari elkartasuna adierazteko. Pixkat hori foku mediatikoa berriz ere zentratzeko hain zuzen ere. Hasi aurretik, bai bota. Ez guztiz adoz Inigo komentatu duenarekin. Hasi aurretik aipatu dugu korrika eta presaka baino azkar batean sortu den jaialdi bat izan dela hau. Zein izan da gizarteak eman duen erantzuna, publikotik jaso dezuen erantzuna, zein izan da jaialdiaren berri eman dezuenean, ekimena zabaldu denean? Kontuan hartzekoa da ez plataformak, ez
musikariek ez genuela olako ezer montatu lehenago, ez? Egia da, bai, gure inguruan badagoela jendea, ba igual horretan zerbait dakiena, baina izan da iniziatiba bat oso modu espontaneo edo azkar batean sortu dana, testu inguruak eskatzen zuela ikusten genuelako, eta orduan bai, oso era arinean montatu den zerbait izan da, eta egia esan postekoa izan da, bai plataformatik eta bai musikarien sektoren aldetik egondan ezagik borondatea hau aurrera ateratzeko, naiz eta ez jakin hainbeste nola montatzen den horrelako zerbait, gero jaialdian parte hartzen duen jende guztiak erakutsi du prestutasuna ez bakarrik estenatoki gainean egoteko, turnoetan parte hartzeko, turno pila bat bete beharko dira egun horretan, bai plataformako kideak, bai ingurukoak, gaztetxetako jendea, musikariak, jende pila bat inplikatu da ekimen hau aurrera ateratzeko eta erantzuna oso ona izan da, sarrera salmentetan ere bai, eta beraz, zentzu horretan oso pozik gaude ere, lan handia delako horrelako zerbait montatzea eta jendearen borondate hori ikustea postekoa da. Zuentzako pixka bat izanari buelta bat eman da, zer esan nahi du Palestinara oihu hori bidaltzeak? Esango nuke, behintzat, aurrekoarekin pixkat lotuta, berriz ere, nolabait esatearren, oihu bat da, berriz ere, aditzera ematea zen nolako egoera da bizitzen duen Palestinar herriak, oraindikan deskolonizazioa ez dela amaitu, oraindikan zapalkuntza eta sarraskia bere horretan jarraitzen dutela, eta hain zuzen ere hori, testuinguru baten zeinetan, esango nuke garbiketa etnikoa modu isilean jarraitzen nahi dutela, oihu bat Palestinara hain zuzen ere, esan nahi du, hori, berriz ere aldarri horiek Palestina herriaren eta erresistentziaren alde berriz ere mahaigaineratzea, berriz ere haien alde oihu bat mahaigaineratzea, ez? Esango nuke. Nik esango nuke alde batetik, mezu aldetik, egongo dela presente elkartasuna eta elkartasun oihu bat izango dela larun batekoa, eta beste alde batetik salaketa oihu bat ere bai gertatzen ari dena mahai gainean jartzeko eta gertatzen ari denak bere konplizeak dituela ere seinalatzeko eta Euskal Herrian ere hori mahai gainean jartzeko. Nik uste dut mezu aldetik hori izango dela oihu bat botatzea egun horretan. Antolakuntzari begiratuz pixka bat, zer moduzkoa izan da antolakuntzan? Nori bururatzen zaio ideia, ze eragilek hartzen dute parte hemen, zeintzuk izan dira topatu dituzuen zailtasunak, pixka bat antolakuntzaren prozesua zein izan da? Hasiera baten musikariak eduki genuen iniziatiba hau azkenan gure esparrua hori delako, ez? Musika, eszenatokia eta kontzertuak. Orduan gure ideia bai izan musika, gero zabaldu genuen pizkat kulturrekimena izatera, ikusten genulako beste disiplina batzuetatik ere parte hartzea egon zitekeela. Orduan pizkat hortik irten zen ideia, plataformakoek ere ondo ikusi zuten proposamena eta batera ziginen hau antolatzen, eta orain kasu honetan adibidez ez Inigo ez ni, ez gara inoiz ibili horrelako zerbait antolatzen, eta izan da zer ikasten joan garena laguntzaren bitartez lehen komentatu dudan bezala, eta hor plataformako eragile guztiak ere egon dira implikatuta, musikarien artetik Euskal Herriko musikari eta musika talde ezberdinak egongo dira eszenatoki tamaina bai antolakuntzan, eta holan izan da pizkat, ez dakite zerbait gehiago. Ez, Katjalnik esan duen moduan, hasiera batean proposamena musikarien partetik heldu zen, azkenean, kontuan hartuta musikarien, eta batez ere nola kokatzen ziren Palestinar auziaren baitan, hain zuzen ere, esan nuke plataformaren aldarrekin bat egiten zutela, ikusi genuen, aproposa zela, eta, proposamen ikaragarria zela azken batean plataformak ere hori gure ekarpena ere egiteko, eta horretan esan duen moduan 11 eragile, 11 jente, pertsona eta parte hartu dute bera, eta euren ekarpena egin dute bidean, eta
bari guztien pixka eta aletxoa jarriz egin dela, azken batean. Gero komentatzea ere bai, justo gu musikariak horren inguruan pentsatzen hasi ginenean, plataformak jarri zuela martxan kanpaina antirrepresiboa, eta hor ikusten genuela ere behar bat bazegoela, eta guk alde horretatik ere aportatu genezakela, hau da, bazeudela izun batzuk, egondako protesten arira, eta izun horiek ordaindu behar zirela, hor crowdfunding kanpaina bat jarri zan martxan, eta guk esaten genuen jo, guk musikari bezala mezu bat zabaltzeaz aparte ere, ekonomikoki gure kontzertuetan lortu daiteken diruaren bitartez, aportatu daiteke honetan ere bai, ez? Orduan, nik uste dut erantzuten ziola ere plataformaren kanpaina represiboaren behar horri. Bai, urto pixkate, helduz, ja aipatu duzula, bai, hain zuzen ere, bai, plataformaren partetik guk ikusten dugu ekimen hau, esan nuke, kanpaina horren baitan txertatzen den ekimen bat bezala, hain zuzen ere, esan bezala, azkeneko urtean, hain zuzen ere, egin diren ekimen ezberdinetatik jaso dugulako ondorio represiboak, eta alde batetik, abagunea edo aukera ematen zigulako, alde batetik hori, kasu represiboak salatzeko, baina baita ere, esan bezala, horien kostu, esan nuke, errepresioaren kostu ekonomikoei aurre egiteko ere. Kartelari begiratuta, izen handiak ere agertzen dira, izen ez hain handiak, pixka denetarik, baina kartela nahiko potentea da. Zeintzuk izan dira irizpideak aukeratzeko nor parte hartu, edo nor agertu kartelean, edo nolakoa izan da taldeen eta artisten erantzuna? Taldeen erantzuna oso ona izan da hasieratik eta jende pila batek hartu du parte, egia da, hasieran elkartu ginen musikariak, pizkat gure inguruko musikariak tanteatzen hasi ginela, eta gero ere bai, ikusten genuen, igual, apur bat horrelako borondatea zeukaten musikariak ez, egon izan direnak horrelako espazioetan, elkartasun espazioetan, edo gaztetxetan, edo adierazi dutenak Palestinaren aldeko jarrera bat, saiatu gara hor, apur bat, horren kontekstu horretan, euren ekarpena egin alzuten musikarien artean zabaltzen dena den, kartela oso handia da, eta seguramente musikari askoz gehiago ere animatuko ziren parte hartzera, baina, denbora eta espazioa limitatua danez, da hor geratu jaku, 27 taletan da bastante ja, kartela, eta egia esan erantzuna oso ona izan da hasieratik. Aipatzen zenuten, musikaz gain beste kultur ekimenak ere badaudela, bertara doan batek zer aurkituko du jaialdian? Nik esango nuke nahi izan dugula, bai egondala borondate bat, bai musikatik eta beste arte disiplina batzutatik esateko nola egon behar garen kontekstuari lotuta eta nola guk artetik eta kulturatik eta musikatik nola egon behar garen prest askotan gure proiektu ez gain beste gauza batzuetan ekarpena egiteko eta gure musika ere ulertzeko ekarpen horren edo kontekstu horren baitan. Eta zentzu horretan uste dut plataformarekin bat egiteak esan nahi duela plataforma eramaten ari den borrokaren eta kanpainaren eta aldarrien baitan guk artistok eta kulturgileok kokatzea gure ekarpena bai eszenatokian eta bai bertsotan edo antzerkian bai gure obra ikustea egun horretan aldarri horien pean eta kontekstu horren baitan. Nik uste dut hori dela pizkat helburua egun horrena, bai salaketa eta aldarri egun bat izatea eta gure ekarpen musikal eta artistiko guztia horren baitan ikustea. Kasu honetan erabaki duzue kultur adierazpen desberdinak elkartzea leku berdin batean, mezu berdin batean, jaialdi berdin batean, zergatik iruditzen zaizue hori? Agian garrantzitsua da edo... Bai, ez ikusten genuen musikatik haratago ere egon zitekela, egon direla artistak eta musikariak eta euren adierazpenak egin dituztenak, euren ekarpena egin izan dutenak beste momentu batzutan ere, eta igual ikusten genuen ahal izatekotan tartetxoak egotea ere bai beste esparru batzutatik egin ahal izateko eta ekimen itxura hartzeko gehiago, olako jaialdi, musika jaialdi simple bat baino.
eta ikusten genuen hori aberasgarria izan zitekela besterik gabe. Hemendikan pasa dira azken asteetan Palestinaren aldeko enbeste ekintzaile batzuk, eta gustatzen zait egitea galdera bat dela, zergatik uste duzue horrelako jaialdi batek, komila tartean txikia denak mundu mailan, lagundu dezakeela nazioarteko gatazka batean hainbat kilometrotara gainera, nola uste duzue laguntzen duela horrelako ekimen batek, Palestinan gertatzen ari den sarraski baten aurrean? Bai, nik uste dut dimentsio zentzu ezberdinetan ekarpen egin dezakela, alde batetik esan bezala maigaineratuz, pixkat testuinguru honetan zeinetan komunikabide nagusiek pixkat fokua ja aldendu dutela Palestinatik ekarpen egin dezakela berriz ere Palestinar herriak bizi duen egoera lehen lerrora ekartzean, eta bide horretatik ere Palestina erresistentziari gure babesa adieraztea, baina baita ere, eta beste zentzu batean ere hori errepresioaren kostu ekonomikoei aurre egiteko, baina baita ere, uste dut hemendik egin dezakegun Palestina herriaren aldeko elkartasun mugimendu gisa egin dezakegun ekarpen nagusia gaineratzen duela ere. Gure herrian sionismoa bizirik mantentzen laguntzen duten entitate, alderdi eta esan nuke konplizitate ugari horiek borrokatzen jarraitzeko, hain zuzen ere. Uste duzue kultur ekimenek kontzientzia politiko edo kontzientzia soziala eraikitzen laguntzen dutela? Nik esango nuke baietz. Nik esango nuke ez bakarrik egunak berak baizik eta eguna antolatzera begira egin ditugun adierazpenak eta elkarrizketetan eta sare sozialetan eta hor nik uste dut aditzera eramaten dozunan zergatik antolatzen dozun gauza hau edo zein den ekimen hau antolatzeko beharra musikariok zergatik ikusten dugun, plataforma ze kanpainari den egiten, nik uste dut hori dena martxan jartzen dozunan eta Inigok esan duen moduan maigaineratzen dozunan edo saiatzen zainen mediatikoki fokoa ere hor jartzen horrek ere kontzientzia pizten duela jendearengan. Seguro gongo dela jende pilo bat ez duena, ezingo dena etorri baina sarrera erosi duela, badakielako diru hori nora doan, ez? Eta bere ekarpena egin nahi duena. Nik uste dut kanpaina bat izan dela ere bai ekimen hau antolatzea, ez bakarrik eguna bera, baizik eta behar bat maigaineratzeko kanpaina bat eta kontzientzia piztera bidean eta berriz ere Palestinaz hitz egiteko eta Palestinan gertatzen ari denaren inguruan hitz egiteko ere saiakera bat, ez? Orduan nik uste dut baietz. Eta gero nik uste dut egunean bertan ere bai musikak eta kulturak ematen duela aukera sentsibilitatearen bitartez ere mezu politikoetaz eta gatazketaz hitz egiteko eta kasu honetan Palestinan gertatzen ari den inguruan hitz egingo da egun horretan eszenatokietan eta nik uste dut horrek ere jendearengana heltzeko modu berezi bat suposatzen duela eta balio duela noski baietz kontzientzia pizteko eta jendea ere bultzatzeko horren aldeko borrokara. Nik pixkat gehitzearren esan duenarekin, gainera ez dela, bai, ados nagoela, noski, horrelako ekimenak eta oro har kulturarloko ekimen ezberdinak politizazioa edo kontzientzia pizteko ekarpen egin dezatela, hain zuzen ere, esan beharra dagoelako, ekimen hau ez dela modu abstraktuan Palestinaren aldeko jaialdi bat, baizik eta esan nuke koordenada politiko batzuen baitako, hau da ez dela modu abstraktuan Palestinaren aldeko jaialdi bat, baizik eta hori Palestina erresistentziaren alde eta Israelgo estatuaren desegitearen aldeko aldarriak dituela edo horien inguruan egituratzen dela. Hau da, politizazioa bultzatzen duela, kontzientzia pizten duela eta aldarri batzuen inguruan gainera, aldarri zehatz batzuen inguruan. Bukatzen joango gara, denbora bukatu baino lehen, azkeneko pare bat galdera botako dizkizuet. Jaialdiaren ondoren, zer gertatuko da? Zein izango da jendearen erantzuna edo zer espero duzue? Guk uste duguna da plataforma
antolatzen ari dela borroka bat Euskal Herrian, eta guk horri bultzada bat ematera begira egiten genuen proposamena, ekimen hau antolatzeko. Beraz, nik uste dut, ekimenen honen ostean, lehen esan duen moduan Inigo nahi izan dugula maigaineratu Palestinaren egoeraren aktualidadea, eta hemendik aurrera bultzada bat ematea ere bai, plataformak antolatuko duen borroka horrekiko babes bat sortzeko eta jendearen implikazioa bilatzeko. Orduan hemendik aurrera borrokak jarraitzen du, antolakuntzak jarraitzen du, eta ideia da horri bultzada bat ematea ekimenaren bitartez. Ez dakit, zer gehiago nahi baduzun gehitu, Inigo? Nik ere horrela, edo behintzat plataformatik horrela ulertzen dugu. Azken batean ekimen hau, esango nuke, ekarpena dela borroka horretan, bide horretan, hain zuzen, tresna bat dela berriz ere, esan bezala, palestinar herriaren eta bere erresistentziaren alde berriz ere horren inguruan hitz egiteko, eta borroka horretan urrats bat dela, baina ez dela amaiera, hain zuzen ere, plataformak eta oro har Palestinaren aldeko elkartasun mugimendua kanpaina ezberdinak abiarazi ditu eta horiekin jarraituko ditu, eta hau, esango nuke, ekimen hau, hain zuzen ere, hori, ekarpen bat edo urrats bat da, hain zuzen ere, borroka horretan. Eta pixkat berriz ere maigaineratzearren, hori, hain zuzen ere da, aletxo bat edo ekarpen bat, hori, errepresioa edo Palestinaren aldeko mugimenduaren aurkako errepresio hori maigaineratzeko, horien kostu ekonomikoei aurre egiteko, eta batez ere maigaineratzeko errepresioa hain zuzen ere sionismoa eta Israelgo estatua babesteko beste forma bat dela maigaineratzeko. Mila esker bikote etortzagatik. Aipatuko dugu ezakit, aipatu egon elkarrizketan, martxoaren 21 izango dela, Durangon. Beraz, mila esker egiten dezuen lan guztiagatik baita ere. Ez dakit bukatu baino lehen, azkeneko zertxo baita aipatu nahi dezuen, laburki. Esatea, astebete geratzen dela, eta igual sarrera fisikoak ez daudela eskuragarri egon diren taberna eta denetan, baina online sarrerak oraindik ez dira bukatu, ez dira hainbeste geratzen, baina oraindik geratzen dira, eta jendea animatzera parte hartzera, etortzera, eta besterik gabe. Mila esker bioi egiten duzuen lan guztiagatik, animo gelditzen zaituen lanarekin eta disfrutatu egunez baita ere. Eskerrik asko. Agur. Agur. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu-en. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Aleix, zer moduz? Kaixo, egunon, osan dotazuek. Gaurkoan, Zirkus konpainiaren inguruan hitz egitera etorri zera gurera. Gero, aipatuko dugu sakonago, baina igande honetan Gaiarre antzokian dezuen emanaldiari buruz, batez ere. Konta eguzu pixka bat, horren aurretik testu inguruan kokatzeko pixka bat. Nola sortzen den zirkus, nondik datorren? Bueno, esan barra daukat zirkusen sortaia Lander nire lankidea dela, lanean daude eta ezin izan du gaur sartu, baina Lander erizaina zen Donostian eta beti ukizun teatro musikala ikasteko hori, eta dola urte batzuk dena utzi eta Madrilera joan zen ikastera, eta bertan zirkua ere erakusten zen eskola batean sartu zen, eta zirkuarekin pixkat maite mindu egintzan, eta beti ukiditu buruan, Kanada, Belgika eta Frantzian dauden konpainia, zirku garaikideko konpainiak, ez? Eta esaten zuen zergatik ez hau ona ekarri. Eta duela pare bat urte Donostiko udalak laguntza batzuk atera zituen, eta bertara aurkeztu ginen, nila berarekin batera,
eta ideia zen zirku garaikide konpainia bat edo behintzat show bat sortu, ez? Gauza txiki bat bezala hasi zen, eta hortik oso denbora gutxian sustrai izeneko 10 artista dauden ikuskizuna sortu genuen, eta lehen urtean aurkeztu genuen Donostiko de Ferian, eta bueno, sekulako arrakasta izan du, eta bueno, orain bira nazional batean gaude murgildurik, ez? Eta urrengo geltokia igande honetan Iruñan izango da. Oso motz esplikatuta pixkat konpainaren historia. Imaginatzen dut, bira nazional bateko mailan egoteko zerbait izan behar duela konpainiak eta ikuskizunak. Zer eskaini dezake zuen ikuskizunak agian beste arte eszeniko batzuk eskaintzen ez dutena? Begira, niri gehiena gustatzen zaidana, jendea zirkua entzuten duenean edo akrobazteak eta ikustituenean, pentsatzen du, beste ikuskizun bat ikusiko duela, ez? Eta gertatzen dena beti da, jendea ateratzen da, oso pozize, oso ikuskizun desberdina da. Dantza garaikidea, akrobaziak, arte plastikoak, 10 artista estenan, hori geroz eta gutxiko ikusten da, ez da erresa horrelako konpainia mugitzea, eta hori, pixkat harrituta, oso show intimoa da, eta oso polita, ez? Batez ere, ez dago umei zuzendua, umei gustatzen zaie, baina normalean helduak dira gehiena disfrutatzen dutena, ez? Show honetaz. Da 75 ordu eta 5 minutuko ikuskizuna, eta hori bertan murgildu eta disfrutatzeko. Nik esango nuke jende animatzeko eta hori batez ere aurretik seguramente ikusi gabe daukan ikuskizun mota bat delako. Zuek bezalako konpainia batek edo lantzen ari ziraten ikuskizun batek zerronka izan ditzake gaur egun Euskal Herrian? Arte eszenikoen sektorea oso konplexua da, laguntza daude, baina laguntza asko daude produkzio arloan, hau da, showa egiteko momentuan, baina gero show hori mugitzea edo ikuskizunak antzokietan eta azaltzea oso komplikatua da. Azkenen ez da merkea eta, subentzio asko daude, laguntza asko daude, baina oso komplexua da. Gainera, gure ikuskizunak ez da bakarrik antzezlan bat, gure artistak egan daude, ez, momentu askotan, bai sokeetan, bai trapezioan, eta, montaia eta, rigina esaten dana, hori dana txintxilikatu behar da, eta seguratu behar da, eta, antzokietara lehenago juten gara bisita teknikoa egiteko, teknikoki ere bere erronka dauzka, ez, eta orduan, egia esan, erronka handi batean sartu gara oso pozik gaude, ikuskizun asko gustatzen ari delako, baina ez da erresa. Hori galdetu behar nizun, infrastruktura aldetik eta ez da gauza erresa izango, Euskal Herrian badaude horretarako prestatutako antzokiak edo hori erabili dezaketen antzokiak? Bai, antzoki gehien daude. Urtarrian Alsasuko antzokian Iortan egin genuen ikuskizuna, antzoki ez da oso handia, baina bai, azkenen adaptatu egiten gara, ez, edozein lekutara. Antzoki guztiak dituzte txintxilikatzeko gauzak, eta gero azkenean ikasi dugu ere antzokitik antzokira geroz eta material gehiago eramaten dugu, eta antzokiak ere ez balin badauka gauzaren bat guk eramaten dugu, eta artistak seguru txintxilikatzeko eta bertan dantza egiteko segurtasunez, ez. Sustrai lanari buruz pixka bat hitz egiten, lana bera nondik sortzen da? Sorkuntza prozesua oso irekia izan zen, lehenengo gauza egin genuna da, artistekin, guruan genuzkan artista batzuk, eta hori, 10 pertsonak juntatu genituen bakoitzak bere numeraz deukan, ez? Batzuk soka egiten dute, besteak trapezioa, besteak malabarrak, denetari zegoen, eta izan zen oso sorkuntza prozesu interesgarria, pixkat denak iriki ginen esaten, zer egin dezakegu, ez? Miren Barrena, gure artista edo protagonista principala, bera soka eta dantza egin, baina bera ere arte plastikoen artista bada, ez? Eta orduan, pentsatu genuen zergatik ez dugu
bere arte plastiko hori ikuskizunaren lerro bezala izan, ez? Orduan, ikuskizunan ikusiko duzute Miren hasten dela bere arte plastikoa eszenan egiten dituen bitartean, bere beldur, bere beldurrak, ametsak eta bere bizitzarekin dantza eta akrobazien bidez ikusten dugu eszenan nola dikoan. Zeintzuk izan dira, lan honetan abia puntu artistikoak, edo inspirazio iturriak, edo... Inspirazio iturriak mundu mailan dauden konpainia, australiar, kanadiarrak, Seven Fingers dena duda, Circa, badaude konpainia garaikideak, eta oso dantza garaikidean eta zirkua arte eszeniko barruan sartzeko, ez karpan baizik, antzokietan sartzeko pentsatu genuen ikuskizuna, ez? Eta bertatik sortu da, benetan nahi genuen estiloa. Eta gero sorkuntza prozesua oso ireki izan zen eta artistekin batera egin genuen, ez? Asko izan zen zer nahi dugu espresatu eta ikuskizunak ere daukan gauza oso berezia da, musika originala da, Borja Anton Donostiarrak egindako 3 tema daude eta gero musikenen zeuden ikasle batzuek egindako musikak dira, ez? Musika bakoitza dago pentsatua, momentu hortan eta oso interesgarria izan zen sorkentza prozesuan musika eta ikuskizuna batera prestatu ziren. Ez dira artistak musikara moldatu edo musika artistera moldatu, batera egindako prozesua izan zen. Orduan, nahiko prozesu komplejua, baina oso polita izan zen. Jende asko gero galdetzen digu, musika hori nondik egin dugun, eta Spotifyen jarri dugu, ze asko galdetzen digute, asko gustatu zaiela, ez? Eta egia da, oso ikuskizun berezia da, ze musikak bertan murgiltzen zaitu, eta musikak ere protagonismo handia dauka. Eta, aldetu behar nizuen, izenburuaren inguruan, sustrai izenburua, kurioso egiten zitean, aipatzen zenuten zirko garaikidea edo dantza garaikidea, baina aldi berean izenburuan sustraia hitza aipatzen duzu, pixka bat atzera botatzen duela horrek, nondi datorri izenburua? Begira, Miren Barrena, gure protagonistak, bera doktoradoa egiten ari da arte plastiko eta zirkoaren inguruan, ez? Eta bere tutorarekin hitz egin zuen momentu batean entropia hitza azaldu zen, entropia eta kaosa, ez? Entropiak ekartzen duen desorden hori. Eta ikuskizuna egiten genuen momentuan entropia horrek bere pisua hartu zuen eta pixkat kaos horren kontrakoa sustraiak, bakoitzaren sustraiak zein diren eta nundi gatozen den garrantzi horrekin, azkenen naturalki sustrai deitzea atera zitzegun ikuskizunari, ze azkenen ikusten dugun entropia horretan edo desorden horretan azkenen bakoitzak bere sustraiak ditu eta ikuskizunan ikusten dira, ez? Eta esan da, oso ondo funtzionatu du, jendari asko gustatuta jo izena ere, oso gustora. Zer izan dezake sustrai ikuskizunak beste zirko ikuskizun batzuk ez daukatena? Bueno, ikuskizun guztia daukate gauza polita asko egia, sustraiek esan bezala, zirku garaikidea, dantza asko dauka, musika dauka, beste mundu batean murgilduko da. Nik uste oso ikuskizun berezia dela, eta irundarrei edo gerturatzen zareten guztiei benetan gustatuko zaizuela, ze ez dira ikusten horlako ikuskizunak askotan gure lurrean, ez? Aipatzen zenuen, Miren Barrenak ere parte hartzen duela arte plastikoen bitartez baita ere, baina gero kontakizuna egiterako garaian edo lanketa egiterako garaian gorputzak edo mugimenduak ze garrantzi dauka edo zer rol dauka, nola kontatzen duzu hori? Bai, spoilerra egin gabe, hasieran ikusten den bezala, Miren bere tailerrean sartzen da, ez azkenen gure eszenatokia Mirenen tailerra da. Eta tailerra hortan berak eskaiola lantzen du. Eta eskaiola hori
bizian bertan ere landuko du eta artisten bitartez ere bere lanak egingo ditu bertan, ez? Orduan, sorkuntza prozesuan genden momentu horretan, azkenen ikusten genuen eskaiolak sortzen dituen formak, baina gero eskaiola hori kenduta gertatzen diren hutsuneak, ez? Eta dantza eta akrobazien bidez hutsune horiek ere erakutsi nahi genituzten, ez? Orduan, azkenen hutsune horiek sortzen dira, bai akrobata batek momentu baten egiten dituen dantzekin, ez? Eta hori ere nahi genuen ikuskizunean erakutsi. Aipatu dituzu dagoeneko zirkoa, dantza garaikidea, arte plastikoak, musika, gauza asko uztartzen dira. Nola lotzen da hori emozioekin eta narratibarekin? Oso naturalki agertzen da. Oso ikuskizun emozionantea da, ze azkenen nabaritzen da artisten barrutik ateratako ikuskizun badela, ez? Eta beraiek sorkuntza prozesuan parte hartutako ikuskizuna dela, eta asko bizitzen da. Badauka momentu ilunago batzuk, non artista batzuk beraien beldurrak edo estresak erakusten ditu, gero beste momentu oso pozgarria daude, Malabarretan, oso ikuskizun dantzatua da osorik, ez da, zirkuan normalean ikusi dugu numeroak egoten dira, ez, bakoitzaren numeroak, eta gero igual zozer taldean egin da. Hemen, hasieratik bukaerara ez dago arna sartzeko denborarik. Osea, ez dago dana bateratuta doa, denbora guztian danak azaltzen dira, ikusiko duzue oso koreografiatua dagoela ikusizuna lehenengo segundutik bukaeraraino. Zer espero duzu ikusleak sentitzea ikuskizuna ikusten duenean? Begira, horrekin oso pozio gaudez azkenen, nik uste harridura, ez? Esate, ostras, ez duen espero horrelako ikuskizun polit bat ikustea, ez? Eta iristen den ikuskizun bada, ezin da oso ondo esplikatu zergatik, baina nik uste ere dela hori ordu eta 5 minutu horietan ez dago arnasarik eta bukaeran, eta oso asko murgiltzen den ikuskizun bada, osea, bertan barneratuta sentitzen zara, ez? Eta azkenean, zirku eta akrobazia eta dantzen bidez jendeari iristea, jendearen gana iristea, guretzako plazer bada. Aipatzen zenuen, orain ekideak lanean ari direla, ez dugu galdetuko zertan badezpada, baina nola izaten da eguneroko lana? Begira, ikusi dezakezu ez, azkenean, sustraia gure lehenengo showa, urrengoa Kaos izena edukiko du, K.os. Eta bertan, ikuskizuna nahiko, ideia nahiko interesgarria da, ze azkenen basea edo azia dator 1926an Gernikan gertatu zen bombardeoaren inguruan. Eta bertan Picassok egindako Gernika kuadroa base bezala hartuta kubismoaren inguruan, eta baita zirku eta dantzaren bidez, gerrak eta gatazkak ekartzen dituen inpaktua ere nahi dugu pixkat erakutsi, ez? Arte eszenikoak, zirkua eta baita beste hizkuntza pixkat sakonago batera eraman ez? Lehenengo residentzia artistikoa egin genuen Getxon irailean, bertan ideia batzuk azaldu ziren, orain taldea Mallorcan dago, baita beste residentzia artistiko bat egiten Sineu bertako lehiaketa bat irabazi genuelako. Eta gure egunerokoa, orain sorkuntza prozesuan taldea normalean astean zehar lanean dago bertan urrengo ikuskizuna prestatzen, eta bitartean beste aldetik gaudenak pixkat produkzioa eta Iruñera nola iritsi, eta nola egin, eta zer dutan montatu, eta zer dutan bazkaldu, eta hori edana ere egin behar delako azkenen arte eszenikoetan. Ikusten da, ez zabiltzetela geldirik, behintzat, zerbait prestatzen aldi berean, eta zerbait sortzen ere bai, eta nola prestatzen da... Hori da, Esan? Barkatu, esan. Galdetzen dizunean nola prestatzen den artista bat edo horrelako eguneroko lanean prestakuntza eta sorkuntza eta dena aldi berean bai mentalki, bai fisikoki eta...
Gaina artistak sekulako entrenamendu fisikoa dute, ez? Azkenean hori egunero lantzen dute, orain gure biran gauden bitartean beste showa ere prestatzen ari gara, bueno, egia da orain momentua nahiko lanpetua dela, normalean ez da izaten hain intensoa, baino bai, azkenean bira baten gaudenean, lehengo astean Murtzian egon ginen, aste honetan Iruñan gaude, gero Toledora goaz hurrengoan, bueno, azkenen alde batetik bestera, ez? Eta, bueno, azkenen artista denak edo konpainietan edo produzioan lan egite dutenak badakite hemen bokazio asko dagoela eta pasio asko, ez? Bestela hau litzateke posible izango. Eta zein izaten da, artista diotenez, oholtzara igotzearen erronka nagusiena zein izaten da? Nik uste dut erronka nagusina hasieran izaten da, ez? Lehenengo emanaldietako insegurtasun horiek nabaritzen dira, ez? Eta azkenean zirkuan gertatzen dena da jendeak ikusten duena erresa ematen du. Baina atzetik lan asko dago, lan fisikoa, lan mentala, artistak asko konzentratzen dira ikuskizun baino lehenago, ze azkenen zirkuak daukana hori da, ez? Alde batetik egan daudenak, bere bizia jokatzen dute igotzen diren bakoitzean, eta egan ez daudenak, baina bertan hula joparekin, malabarrekin eta bar, hori dana ondo egitea sekulako lan mentala eta fisikoa daukatzetik, eta hori ere nabarmendu nahi dut, ez? Azkenean, zirkoa lan egiten duen jendeak sekulako lana daukatzean, ez? Ematen du ikusle bestela, egite dutena erresa dela, baina bai nik niretzako, inkreiblea da, ez, atzetik duten lana. Asko aldatzen da, entxeguetatik zuzenekoetara edo holtza gainean gertatzen denera, egoten da diferentzia handia, kakotxartean esan daiteke gauza berbera dela, baino... Ez. Estenera ateratzen diren momentuan beste energia bat agertzen da. Ikusleak aurrean daudenean, nik uste alde batetik zure pertsonaian barneratzen zarela, eta beste aldetik ere ikuskizun hon bat nahi duzu, ez? Azkenen jendea ikustea torri da, eta horrek egiten du benetan oso energia desberdina sortzea ikuskizunak den momentuan edo ensaiutan, eta entxeguetan ere parrasko gehiago egiten dugu, eta entxeguetan azkenen pixkat lasaiago egoten da pertsona, ez? Igande honetan, sustrai lana aurkeztuko duzue Gaiarre antzokian, Iruñan, antzoki ederra benetan. Imaginatzen dut, dena preste edukiko dezuela, ezta? Bai, bertan gaude, aurreko gunean kungo gara pixkatu hori gaueko tetsuko gauzak eta jartzera. Gaiarrek duen arazo bakarra da lurra, holtza, inklinatuta dago. 3% inklinazioa dauka. Gure artistentzat entxeguak egin behar ditugu aurretik, bakoitza beste gainean igotzen da, akrobazia saltoak eta barra egite dituzte, edo trapezioaren teknika horrelako aldaparekin ea nola egin, ez? Alde hortatik pixka bat baditugu gure nervioak, baina, aterako dugu, baina hori behar dugu pixkat entxeguak egin, ze estena pixka desberdina da, ez dugu oraingoz pixkat inklinatua dagoen lur bat, eta zirkuan horrek sekulako inpaktua dauka. Zer espero duzue Iruñeko publikoaren gandik? Nik uste postik ateratzea, oso postik gaude hasieratik salmenta jendearen interesagatik. Iruñan ikusten da jendea antzokietara asko joaten dela, ez da erresa izaten, eta, guk egia da, gure ikuskizun guztiak bete ditugula, baina Iruñan ateraztenetik sarrerak nola saldu ziren ikustea, guretzako sekulako poza da, ez? Eta nik uste hori, lehen esan duten bezala, jendea harrituta eta irribarre batekin ateratzea, ez? Eta esatea, ostra, pena merezi izan du, igande atxalde batean, onna etorri, eta artista hauek ikustea, eta historio hau sentitzea. Oraindik sarrerak gelditzen dira edo agortuta daude? Batzuk badaude sarrera gutxi batzuk, eta espero dugu horiek ere saltzea.
Emanaldi honek berezitasunen bat izango du, ez dakit agian emanaldiro zerbait aldatzen da, edo ez, edo jarraitzen duzu emanaldi berdina izaten, edo imaginatzen dut aldi beran ere ez daudela bi emanaldi berdin. Ba ez, eta aurretik ikusi dugu norbaitek konturatuko da, hemen gauzak desberdina daudela, ze eduki ditu lesioak, artista batzutan ezin izan dute etorri, eta bueno, orduan beti adaptatzen gara, ez? Iruñakoa 100% originala izango da, numero guztiak gaude, artista guztiak gaude, oraingoz artelena da, espero dut denak ondo egotea, eta bai, egia da, show bakoitza, ikuskizun bakoitza oso desberdina izaten da. Bai energia, bai, eta gertatzen dena ez, zirkuan azkenean arazo daude, malabar bat erori daiteke, pula jo bat jutea, bueno, gauza jo gertatzen denean, azkenen publikoak ere asko ulertzen du eta alde batetik ere gustatzen zaigu nabaritzea ze zaila den jendeak egiten duena, holtzan, eta orduan nik uste dut asko disfrutatuko dula Iruñako jendeak. Spoilerrik egin gabe, agian ez tezu erantzun nahi, ez da beharrezko erantzutea, baina badago momenturen bat emanalditik ikuskizunetik bereziki gustatzen zaizuna zuri, bereziki nabarmenduko zenukeena? Momentu asko daude. Egia esan da, numerazioak ditugu. Niri gehiena gustatzen zaitena normalean da denak batera egiten duzten dantzak, transizioak eta oso harmonikoa delako. Baina, bueno, estrapean egiten dutenak edo gure Advin eta Toni trapezistak izugarriak dira. Gero, dena nabarmenduko nuke. Egia esan da, oso pozik gaude horrekin ze ikuskizun guztiak txundituta uzten gaitu, ez? Eta nik beti ikusten dut eta beti gustatzen zait. Ikustera jumerko gara, gukera bakitzeko gurea zeinen. Etorkizunera begira. Hori da, eta gero esan. Etorkizunera begira, zein da zuen asmoa, zein da zuen plana bai sustrai ikuskizunarekin edo konpainia osoarekin? Gure plana lanean jarraitza da, sustrai ikuskizuna orain ja udazkeneko datak izten ari gara, orduan sustraiek jarraituko du, eta bitartean kaos izeneko ikuskizunen lanean gaude, gure plana urrengo urte, 26 bukaeran edo 27 hasieran estreinatu, eta urrengo urtean biratzeko intentzioarekin, ez? Eta, oraingoz pausoz pauso, guk konpainian sinisten dugu, gure bidea sortzen saiatzen ari gara, eta aurrera lan asko dauka, eta oraingoz ondo dikoa, beraz lanean jarrituko dugu. Ikuskizunak jendeari gustatzen bazaizkio, gu horro gongo, bera. Nola ikusten duzu zirko garaikidearen etorkizuna Euskal Herrian? Nik uste dut, industria potentea bihurtzen hasiko dela, ze ikusten da munduan zehar geroz eta presentzia gehiago daukala, gure biztilagun frantsesak oso murgilduak daude, Biarritz inguruan sekulako show pila goten dira zirku garaikidearen inguruan, eta nik uste goruntz dijoan disiplina badela, ez? Zirkua orokorrean momentu on bat bizitzen ari da, geroz eta proposamen gehiago daude, ikusi ezako gure zirku euskal tradizionalak sekulako exitoa dauka potzen den tokian, marabia bada, ez? Orduan, azkenen nik uste zirkuaren egoera nahiko ona dela, eta batez ere, gaudelako hor, konpainia eta taldea apostua egiten, ez? Apostua handiak egiten, eta publikoari gustatzen zaion disiplina bada. Gurean zirku garaikidea pixkat espezifikoagoa izanez, nik uste dut geroz eta proposamen gehiago daude bai estatu mailan ere, eta bertan gure tokia egin eta ea azten jarraitzen dugun. Bukatzeko, Aleix, pare bat galdera botako dizkizut. Ze aholku emango zenioke zirkoan edo arte eszenikoetan hasi nahi duen gazte bati? Azkenen hemen lana egitea, entrenamentua eta pixkat multidisciplinarra, ez, bihurtzea. Azkenen guk egin duguna ez da erresa, akrobatak askotan oso gimnastak dira, ez, oso fisikoa, baina hemen akrobatak dantzariak dira ere. Orduan, askotan horrelako ikuskizunetan eta geroz eta gehiago eskatzen dena da multidisciplinartasun hori, ez?
ez du balio gauza bat ondo egitea, baizik eta azkenean pixkat gauza asko egin behar dira ikuskizun hauetan, ez? Eta nik uste entrenatzea eta pasioarekin ibiltzea, ez? Eta egia da, nabaritzen dugula ere Euskal Herrian azkeneko urteetan zirkuaren inguruan apostu asko egiten ari dira baita eskolak eta ekstraeskolarretan eta zirku eskolak daude toki desberdinetan, eta ikusten da bat geroz eta talentu gehiago dagoela, ez? Gure artistak batzuk euskalduna dira, baina asko ere kanpokoa dira, ze oraindik ez dago horren beste jende, hori dantza eta akrobaziak batera egin ditzakenak, ez? Eta bueno, ikusten duguna da ere horrelako konpainiak eta horrelako proposamenak zirkuaren inguruan Euskal Herrian egonda, geroz eta talentu gehiago dagoela, ez? Eta hori nik uste positiboa dela denantzako. Eta sortzen hasi nahi duen gazte bati, zer aholku emango zenioke? Bueno, begira, sormenaren inguruan laguntza asko daude. Bai udaletxeak, bai diputazioak, bai, pixkat fijatzeko ze laguntza dauden, horrelako lehiaketak eta irabazita, azkenean askotan mentoreak eta jendea dago bai lagundu dezakela pixkat sorkuntza prozesu horretan bakoitzaren proposamena sortzen, ez? Eta bai laguntza eskatzeko ere, jendeari ze azkenen guk ere esperientzia orain ari gara esperientzia jasotzen, eta ez da mundu erresa. Arte eszenikoen mundua zaila da, proposamen asko daude, toki gutxi daude, eta bueno, bertan lan asko egin behar da, baina bueno, otro mundu polita da. Gogoraraziko dugu, igande honetan, martxoaren 22an, okerrez banago, arratsaldeko 7:00, ez dakit ondo esaten nintzen. Hori da. Gaierreko antzokian, emango dezu sustrai ikuskizuna. Zer esango zenioke zalantzan dagoen norbait ez dakiela jun edo ez jun mereziko ote duen? Bitu, igande arratsalde bada, igandea ez larunbata da, ez? Barkatu. Larunbata? Eta, bai, larunbata arratsaldean, ordutxo bat, Iruñan ikuskizun, Euskal Herrian egindako ikuskizun, formatu handiko ikuskizun bat, oso komplikatua den gauza bat, eta benetan txundituta geratuko dela ikusten duenarekin. Mila esker etortzegatik, Aleix, animo lan guztiarekin, eta ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, batez ere hori animatzea dudan dagoen jendea, eta hori gure hemen egindako proposamen badela, eta bueno, azkenen hemen egindako gauzak ere apoiatu behar dira, ez? Eta gu oso pozik, benetan gustatuko zaie ikuskizuna. Mila esker eta animo guztiarekin. Mila esker barren. Arratsaldean hodeitza saretuz joango da. Giro motel eta umelarekin hasiko dugu eguna. Zerua lainotuta egongo da eta tarteka euri pixka bat egingo du, batez ere ipar partean. Arratsaldean ordea, atertu eta hodeitza zulatuz joango da. Hegoaldean eguzkitsu geldituko da eta ipar partean ostarteak irekiko dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da goizean eta arratsaldean ipar-ekialdera egingo du. Temperatura maksimoak nabarmen igoko dira. Asteartean udaberriko giro dotorea. Egun sentian behe-lainoa sortuko da barnealdeko hainbat bailaretan, batez ere Ebro ibarrean. Gainerako lekuetan, ordea, goizean goizetik zerua oskarbi egongo da. Haizea aldakor ibiliko da, hego ukituarekin. Temperatura maksimoak nabarmen igoko dira eta 20 gradutik gora geldituko dira. Minimoak ordea, hotzak izango dira eta Arabako eta Nafarroako zenbait tokitan izotza egingo du. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.